Marrazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, maixux eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala. A ver, asiento urdinetan zaudetenok, isilduko zarete ia Albertok ez diten zuten. Alberto! Fregona ez pasatzeko ez dizut esan. Orain ez. Non dago aurkezlea? Ja. Ba, zelan ez da gauziko ba. Joder, Alberto, la leche. Hemen kontuz, bale? Bale. Bueno, ni naiz. Kono. Izan alintzen Egiptoko piramide bat, edo, bai. Kono. Konoak ez dira oso zarak, Mila bederatziehun eta berrogeita hiruan errepideetan lanean ari zen batek patentatu zuen lehenengo konoa. Hala, listo. Explicao. Bueno, aurkezle eskairetan bera jauzi da. Osea que, nik aurkeztuko dut eta listo. Bale, arauak. Dena da arriskutsua, bale? Orduan. Hasteko. Irakurleak. 2 minutu tope. 2 minutu pasatzen badira. Fuera. Bale? Palabrota bat. Fuera. Zer gehiago, irakasle? Ez dago araurik? Menudo hippie de irakasle zariezuek. Ja, bakarrik hori? Claro, normal, gero nire beharra dago. Bueno, vale. Bueno, orduan. Oso erreza da. Kontuz ibili. Kontuz. Ez estropozu egin, ez jauzi, arriskutsua da. La edad del pavo, super arriskutsua. Danak zarete arriskutsuak, buah, super. Ez que ezin dira aguantatu, ez que leku guztietan nahi duten egiten dute, ez que zarie, un peligro. Bueno, a ver, más o menos. A ver, hippie pandi, hola nondo. Vale, bueno. Hemen, hemen, igual hobeto. Vale, más o menos. Amen. Oso ondo. Vale, kontuz pasatu, vale? Beste gauza bat. A ver. Ja, molestatzen, irakurle bati, bale? Sua itzaltzen da eta punto. Gauza guztien gainetik segurtasuna itzali mugikorra. Andereño, vaya ejemplo. Bueno.
Bueno, vale. Bueno, eta orain nondi pasatuko naiz ni. Jode, vaya lío. Guaka, vale. Bueno, irakurri, filan jarri, irakurri filan jarri eta gero ospa, bale? Dana segurtasuna lehenengoa, importantena. Ondo pasat, bueno, irakurket, ez jauzi, ez egin minik, ez molestatu, segurtasuna, bale? Pubertaroa, peligro, ya está. O sea que, bueno. Nur gatz, bar, ane, kag, beste gauza bat. A ber, nire lana da oso erreza. Molestatu erdian jarri ez pasatzeko, bale? Ordan, nur gatz, bar, ane, kagi, galtza, baleta eta magia tristain. Hortik ezin da. Pasatu hortik. Ostra. Bat falta da. Izaro Campillo, prepárate. Ta-ta-ta-tan, ta-ta-ta-tan. Prohibidísimo, handik. Pega. Bueno. Ai, qué xondo. Nur gatz barrek irakurriko du, baztertutako haurrak. Bai, venga. Bazen behin, Proba egiteko da. Ja. bazen behin famili bat bizitza normala zuena, Gernikan bizi zen. Guztira 4 ziren. Aitak Joseba zuen izena, 38 urte zituen, ile marroia eta begi urdina. Amak berezi zuen izena, 35 urte zituen, ile horia zuen eta begi berdeak. Alaba nagusia Libe zuen izena, 11 urte zituen eta ile horia eta begi berdeak. Azkenik etxeko txikiena Iker zen, 9 urte, ile marroia eta begi urdinak zituena. Egun batean supermerkatu batera joan ziren eta mutil altu bat ikusi zuten beraien inguruan. Bapatean Josebaren atzetik korrikan hasi eta aurpegi agerian zuela kubilkadak eta ostikadak ematen hasi zen aitari. Josebak jaketik pistola bat hartu eta tiro eman zion. Jende guztia zaratak hasi zen, eta Josebak bere familiari bertatik ihes egiteko esan zion. Baina kotxera sartu baino lehen polizia agertu zen eta Joseba harrapatu zuten kartzelara eramateko. Gutxienez 20 urte izango ziren. Berezi emaztea negarrez hasi zen. Auto hartu umeekin batera eta errepidera irten zen. Halako batean erdizoratuta kotxea gelitu eta umeak atera zituen. Errepidean negarrez utzi eta alde egin zuen betirako. Auto bat agertu zen eta umeak bide ertzean bakarrik ikusi zituenean berehala gelditu eta umeei galditu zien zer egiten zuten bertan. Negar batean Libek gertatutakoa azaldu zion. Autoan sartu zituzten eta ertzain etxeran zabiatu ziren. Heldu zirenean azalpenik gabe ertzainak dena prestatu zuten umezustegira eramateko. 3 hilabete pasatu zirenean pertsona batzuk agertu ziren Iker adoptatu nahian, baina horrek esan nahi zuen Libe eta Iker betirako bananduko zirela. Superondo, vamos, superondo. Hala. Beste bat. Urrengoa. Nire izenari deitzen utzi ziotzelean. Ane Kagigal.
Eta zein da zure izena? Aneka Gigal. Ja, eta nola deitzen zizuten orduan gero? Mikel? Ostra, baian, bueno. Nire izenaz deitzari utzi ziotenean. Lehenago erraza zen ni deskribatzea. Ez nintzen altuena, ez azkarrena ere, baina beti nengoenan, klaseko 3. ilaran ezertzen nintzen, leiho ondoko mailan. Ilea apur bandazian eramaten nuen, eta arropak ez ziren inoiz deigarriak. Hitz gutxiko nintzen, bai, baina barre egiten nuen lagunekin, eta irakasleek bazekiten nor nintzen. Nire izena bozkora esatea naturala zen orduan, nire existentzia bezain naturala. Garai hartan burutik pasatzen zitzaidana esaten nuen, batzuetan oker, besteetan zuzen, baina nire ahotsa entzute zen. Gero, pizkanaka isiltzen ikasi nuen. Arazorik ez sortzeko, ez nabarmentzeko, gehiegi ez izateko, helduago egiten induela pentsatu nuen. Inork ez zidan esan, ordea, isiltasunak lekuak entzen duela. Nire izena ahaztu zuen lehen pertsona nire irakaslea izan zen. Ez modu bortitzean, ez da nahita ere, besterik gabe ez zuen gehiago esan. Ezko altxatutan eukan, baina beste bati eman zion hitza. Zu esan zidan gero, atzerago begiratu gabe. Une horretan ez nion garrantzirik eman, gauza txikiak horrela hasten dira beti. Egun horretan etxean ere ez ninduten nire izenetik deitu. Afaltzera, etorri ona, egin hori, nire izena zen inon agertu, ez da isiltasunean ere. Saiatu nintzen zuzentzen, ni naiz esaten nuen, baina hitzek ez zuten pisurik, ahoan desegiten ziren, airean galdu. Orduan hasi nintzen nire izena idazten kuadernoaren ertzean, papertzuetan, eskuko larrua zaldean, izpiloaren aurrean ozen esaten nuen, neure buruari gogorarazteko, baina gero eta arrotxago entzuten nuen, beste norbaitena balitz bezala. Astiro konturatu nintzen noiz hasi zen dena. Ez zen egun bakar bat izan, erabaki txikien pilaketa izan zen. Ez esan nezakenean, bai esaten nuen, zer pentsatzen nuen galdetzen, zidatenean izigi geratzen nintzen, besteek erabakitzea erosoago zen. Pizkanaka nire burua bigarren planoan jarri nuen, eta hutsunean handitzen joan zen. Egun batean, klasean eztabaida sortu zen, norbait errudun seinalatu zuten, bidegabeki. Denek begiratu zuten lurrera, nik banekien egia. Hoi bezala, isilik geratzeko prest nengoen, baina barruan zerbait mugitzen sentitu nuen, aspaldi lo zegoen zerbait. Arnaza sakon hartun eta esku altzatu nuen, inork ez zidan esan hitza eman. Hala ere hitz egin nuen. Ui, kasi, eh? 2 minutu, pasa, eh? Bueno, Bito. Zer behar duzu, espazio bat, izenetik deitzeko, jarriko noba zure bizitzan. Isto? Da nire izena da Trafiko Kono. Isto, esan da. Bueno, Magi Atristain Gandarias, Marigesiak. Santa Geda la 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 la. Marigesiak beti iruditu zaizkit oso bereziak. Haiek entzuten ditudan bakoitzean, herri osoa elkartuago dagoela sentitzen dut. Eta galdu beharrez diren ohiturak badirela gogorarazten edate. Urtero, abendua heltzen denean, giroan nabaritzen da, marigesiak hurbiltzen ari direla. Argiak, hotza, gaztaina usaina, eta kolpean, gau batean, urrunetik datorren ahots hori entzuten duzu. Hasieran oso basu, susurraka bezala. Eta gero eta ozenago. Nik pertsiana pizka bat zabal ikusten dut marigesiek izartzerakoan lehiora hurbildu eta begiratzeko. Horrek barrua pizten dit emozioz. Gaur egungo jendea eta lehenagokoa lotzen dituenari esango dela esango nuke, eta etorkizunakoak ere lotzen jarraitzea espero dut. Azken urteotan ohartu naiz jende askok, batez ere gazteek,
berriro baloratzen dituztela halako iturak. Agian mundua askarregi doalako, edo agian pantailen artean galtzen ari garelako. Baina badirudi gero eta gehiago bilatzen dugula benetako zerbait, ukitu daitekena, partekatu daitekena. Horregaitik, niretzat oso berizia da herriko kaleetan haien ahotsa berriro entzuten dudan bakoitzean. Batzuetan, euriari badu ere, jende ateratzen da balkoietara, leihoetara, irribarre txiki batekin, eta haien artean begiradak trukatzen dira, itxi gabe, ulertzen da zerbait bezala. Eta une horietan konturatzen naiz tradizionek ez duela soilik irauten, bizirik dago, eta gu ere biziarazten gaitu. Horregaitik guztiagaitik nik uste dut Marijesiak beti izango direla oso bereziak niretzat. Agian nagusitzen da zen einean gauzak aldatuko dira, baina tradizio hau ez dut inoiz ahaztu nahi, ez da ahaztuko ere, horrela nahi du jarraitzea, urtero, gabon aurreko 9 egunetan, gauez ilusiorekin lotera joatea Marijesiak entzuteko. Itxalon! Bat, bi, hiru, iau! Itxalon, egin dano batela Marijesi, kontxo. Amaitzen dugu puña eta... Toma ya, hala. Izaro Campillo. Nor izan da? Extintora dekote? Baina ez da pau izen burua, kontxo. Nor naizen ni. Nor zara zu ni trafiko kono. Zu? Izaro, bale. Bueno. Bizitzan lehen aldiz nire buruarengan pentsatu eta begiak itxi nituen, inguruko ju eta hitzak ez entzuteko, zer sentitzen nuen jakin nahi izateko. Begiak itxita nituela, milioika aukera etorri zitzaizkidan burura, eta ezin badut bere neurrira gon, eta ez baditu nire gurasak alaitzen, eta ez, nahikoa da, esan nion nire buruari. Behingoz, nik nahi nuena pentsatu nuen, benetan gustatzen bazait. Bai, nik erabaki nuen kirol honetan hastea eta behin bazen ere nigaitik egingo nuen. Begiak zabaldu eta, bai, badakit, ez haude zer ulertzen. Kaixo, izar naiz eta 17 urte ditut. Euskal Herriko herri txiki batean bizi naiz, zehazki Gernikan, eta gaur nire historia kontatzera nator. Esan dudan moduan 17 urte ditut eta Gernikan bizi naiz. Nire gurasoak Aritz eta Paule dira, eta kirolari profesionalak izan dira. Nire ama nitaz haurdun geratu zenean biek lan utzi eta ni zaintzera dedikatu zuten euren bizitza. Ez daukan nebarrebarik, hortaz alaba bakarra naiz. Txikian nintzenean nire amak bere kirol berdina sartu ninduen, eta hortik aurrera ni bezala irabazle izan behar zara esaldia beti niratzitik etorri da. 8 urte nituenean kirol honekin maitemindu nintzen. Egia zan asko gustatzen zitzaidan eta asko gustatzen nuen. Baina 10 urte bete nituenean nire bizitza betireko aldatu zen. Nire amak lehiaketa munduan sartu ninduen, eta hortik aurrera kirolaz aparte ez dut bizitza gehiago eduki. Nire ordutegiak erabat kontrolatuta egon dira. Ezin izan dut lagunik eduki, ez neukalako denbora haientzat. Eta jaten nuen granbo bakoitza erabat kalkulatuta egon da. 12 urte bete nituenean, Euskadiko eta Espainiako txapelketak irabazi nituen. Eta 14 urte bete nituenean, Euskadiko selekzioarekin Europako txapelketan semifinalak ezagutu nituen. Noski nire amarentzat hori ez zen nahikoa izan. Eta urtero lehiatzen jarraitzen nuen. Nola ez, nire ikastolako notak ere perfektuak izan behar ziren. Eta hori nerabezarean dagoen neska bateri gehien kostatzen zaion gauza bada, kirolari profesional batentzat, hau da, nire bizitza erabat kontrolatuta zegoen, zer ikasi zer egin, esnatu eta nire lehengo pausua pentsatuta zegoen. Eskerrik asko, Izaro. Osea, bueno, eskerrik asko eta joan zuen lekuetara kontuz, erori gabe horti buztira dago kontuz ibili, oso ondo gainetik, inorestu azpitik, Aia. Bueno. Bakizuz, nor da hori? Zu nor zara, kontuz! Liburua banatzen nori? Ez, bedo bai. Ez da bezekarri? Baina kontuz,
Hor dau, beste liburu bat. Baina, kontuz! Hori nor da, ekipo hippie edo ez? Ez, edo bai. Bueno, pizkat motibatu egin naz, ze hasi zarete nor naiz ni, eta loko gauzak, tipo psikologia total. Eta, klaro, ni egia esateko, naiz trafikoko no, ezta? Baina, eske oso aspergarria da. Osea, zoaz parkin batera, eta gelditzen zara eta punto. Igual kotxe batek jotzen zaitu, eta ja, ordan zer egiten dut. Zueri kontatuko dizueze zueia nagusitxoa zarete ezain umeak, eta mito bada da del pavo eta hori, superkonfiantzazkoa. Bueno, osea, bitu, nik egiten dut eta, que guai, por fin. Bueno, zema jende, eske nahi segura inbeste jendekin inoz. Ni naiz kono bat, baina nik beste amets bat neukan txikitan. Pasatzen dela nuela asko ikasi eta orduan, pues ya está. Bakitzu eze profesio nahi nuen. Irakasle hippie bat izateko ez. Bai, nor izan da? Toma, ja, tia. Bueno, eta orduan, gauza bat egiten dut normalean, parkinetan, edo ekitalietan, edo egoten naiz, eta orduan imaginatzen ditut gauzak. Praktikatzeko. Orduan, nik engo tipo psikologo, bale? Nik erakutsiko dizuet, mantxa bat, eta zuek esan zer ikusten duzuen, bale? Bale? Bale. Bueno, lehenengo mantxa. Bat, bit, ez pentsatu, Osea, ez pentsatu. Zer, a ber, zer? Osea, baina, a ber, imaginazio pizka bat, kontxo. A ber, amendik. Alarma de incendios. Vale, imaginaz, osea, idazlan kuadernoak. Zer ikusten duzu? Alarma de incendios, baina. Zer gehiago? Norbait zerbait interesgarria ikusi dezake hemen? Ni. A ver, daltónico. Gorria, naranja. Gorria, naranja. Argazkizen fondoa gorrize da. Onena, zurize da. Bezuk ez duzu moten bat lekuena, ¿Cómo que no? Fondo zurize eta marrazki gorrize. Gorrize naranja. Zu zer jantzizara gaur? Rosa? Berde? Zer? Eta fondoa? Fondoa, zure fondoa zelakoa da. Fondo ona, fondo txarra, bihotzona, zelako fondoa da zurea, Ez dakizu? Yo no me veo por dentro. A ver, ikusteko por dentro, ni nau, psikologa. Osea, zu deko zu fondo... Bueno, beste bat. Vale, konzentratu, Eta ez señalatu... A ver, tiki, vale, ez dau. Zer ikusten duzu, Flash! Zeus! Hemendik. A ver, sí. Zer? Elektrizidadie hurbil dauela, eta zer da zuretat elektrizidadie? Isildu. A ver, isiltzeko.
Bueno, a ver. Zer da isildu? Isildu. Hartu arnaz. Vale, zer da elektrizitatea zuretzat? A ver, zuretzat. Zuretzat. Ba, claro. Isiltzeko. Honek ez dakizuk dakizu. Elektrizitatea hurbil dago. Zer da elektrizitatea zuretzat? Energia hurbil dago. Ai... Ez dakizu, Orain dela gitxi ikasi naben, baina ez. Osea, orain dela gitxi ikasi naben, baina ez dakit. Kontra esanak, A ber, hemendik? Itxaron, a ber, Athletic Club, egin behar da. Athletic Club zu, bai. Ez da, oir, koño, egize. Vale, Athletic, amen? Ya ez tales gorrita zurize, ya ez tozu ikusten, ez? A ver, nok, zuk, venga, nes... Zuk, bai, zuk. Bai, zuk. Bai, a ver, señalau barriro ez da enterau. Zuk, bai, zuk, gerota bera zuazena, eskutetan. Zuk, zer ikustezu, Tximista bada. Baina nun, zer da, segaitik triangelu bat. A ber, itxaron, isiltzeko bestea, zer? Zer, tximista bat, zer? Arrisko dagoela, baina zuen honetan arrisko ikustezue. Bueno, ba, dramas. Arriskua, elektrizitate hurbil dago. Azkena, Azkena. Isilduko zarete, Eta zuen barruak entzun. A ver, amendik. Itxaron izildu, zer? Zein da irteera? Ez. Zer da hau? Rektangulo bat, tipo, mate, rektangulo ikasten da laugarren mailan. Osea, ez flipau. Ez un kuadrau. Portal dimensional bat da? Nora ari da hurbiltzen. Eta atea irekitzen bada zer dago barruan. La calle. Ies egiteko joera, La calle. Bueno, definitiboki oso simpleak zarete. Beraz, irakasleak ez dago arriskurik. Eda del pavo bai, baina oso simpleak dira. Osea, eiten dozu hau, klasera sartzen dira. Eiten dozu hau, la calle. Eiten dozu hau, ui, elektrizitatea hurbil dago, eta ez dira mugituko. Eiten dozu hau, eta eiten da behau. Osea que, zero peligro. Guazen. Urrengo irakurleak, Luka Larrauri Unaios, Taiko Etxea eta Alessandra Follo. Kontrolau, Alik. Hau da arauak hausteko kapasa den bakarra, Bueno, venga, al lío. Pantalla urdinaren atzean, Luka Larrauri.
Lehenik nire burua aurkeztuko dut, eta gero gerokoak. Nire izena Julen da, eta Barrutialde Institutuko 3. DBH-en dago. Lerro hauen bitartez, orain dela urtebete gertatu zitzaidana kontatuko dizuet. Asteazken arrun bat zen, 7:30 iratzargailua jo, gosari aian, jantzi eta instituturako bideari ekin nion. Egunero bezala, institutura iristean nire lagunak agurtu eta nire apaletik pasatu nintzen lehenengo 3 orduetan behar nuen aderiala hartzeko. Lehenengo ordua ingelesa, beti bezala aspergarri. Gero matematika, jarraian gaztelania. Eta azkenik jolastordua iritsi zen. Lagunekin kanpoan nengoela 11etako aiaten Lierrek zera esan zidan. Ikusi duzu Txinan gertatzen ari dena, nik ez nekien ezer, beraz hori esan nion. Ez, zer gertatu da? Flipatuko duzu, hango jende guztiari zerbait gertatzen ari zaio, eta denak mugikorrera begira daude, blokeatuta bezala. Beldurgarria ez da? Batzuk adimen artifizialak gizakia kontrolatzen ari direla diote, nik ez dakit zer pentsatu. Lierrek jarraian bideo labur bat erakutsi zidan, airetik hartua, dron batetik edo, eta bertan ikusi nuenak asko beldurtu ninduen. Jende guztia mugikorreko pantaila urdinari begira zegoen, geldi, mugitu gabe. Hurrengo 3 saioetan ura zen klaseko gaia lagunen artean. Beti bezala, etxera oinez itzuli eta bazkaldu egin nuen. Arratsaldean, etxeko lanak egiteari ekin nion eta faldu eta gero era joan nintzen, eskolan esandakoaz pentsatuz. Hurrengo goizean, errutina berdina errepikatu ostean, institutura heldu nintzen, baina argi zegoen zerbait gertatu zela. Ezin nuen sinetsi nire begiek erreparatzen zutena, edo ez nuen sinetsi nahi. Nire lagun guztiei Txinako gauza bera gertatu zitzaiela zirudien. Ez laguni bakarrik, jende guztiari. Aita eta ama goiz hartan lanean zeuden, beraz ezin nuen ikusi haiei ere gertatu zitzaien. Baina institutu guztiko jendea ni izan ezik mugikorreko pantaila urdinera begira zegoen, geldi. Ez nuen ezer ulertzen, zergatik ez zitzaidan niri gauza bera gertatzen, non zeuden irakasle guztiak? Beldurturik, Lierrengan hurbildu nintzen eta ukitu egin nuen. Lier, erantzunik ez. Bere mugikorreko pantailara begiratu nuen, guztia urdina, ezer gehiagorik ez. Ikaratuta, institututik alde egin nuen, laguntza bila, baina kalean zegoen jendeari gauza bera gertatzen ari zitzaion. Herri guztia zegoen geldi, blokeatuta, edo gutxienez nik ikusten nuen jendea bai. Etxera abiatu nintzen, korrika, oso beldurtu da. Etxera heltzean, zalantzan nengoen mugikorra hartu edo ez hartu, eta han etxean orduete inguru igaro nuen erabaki bat hartu arte. Mugikorra nire ondoan zegoen. Hurrengoa... Uy, que se fuera. Ate ostean Unai Ostaikoetxea Izagirre. Unai, nahi zu bat? Bai. Alo, eta... Bai, hau zu bota. Hala, venga, gaur, libre, gratis. Oferta. Venga. Ja, bota. Vale, ya. Hala, listo. Solucionado. Hala. Ya está. Venga, Unai, hala. Beldurtuta nago, izututa, ikaratuta. Leku ilun batean nago eta ez dakit norea joan naiteken. Dena da ez ezaguna. Toki seguru bat aurkitu behar dut berehala, babestuta sentiaraziko nahuena. Pagadi ostogabeek hemengo erraldoiak dirudite, eta ongietorri eman didate. Falta diren ostole horrek lurra estaltzen dute adarrekin batera, eta haizeak alde batetik bestera eramaten ditu. Gora begiratzean zerua ikusten dut. Ikatza bezain iluna da, eta tartean kolore gorrizkak sugarrak bezala mugitzen dira. Haizeak zaman putz egin didanean, otxikaraz alde egin dut. Basafruituak dituzten zuhaitz batzuk ikusi ditut. Aingeru bat zerutik erori izan balitz bezala sentitu naiz. Gozeak amorratzen nago eta. Estia bezain gozoak izango zirela imaginatu dut, baina jan ditudanean triste geratu naiz. Zapore mingotza utzi didate hauan, limoia bezain garatzak izan direlako.
Bapatean, pausu batzuk entzun ditut niratzean. Bihotzak salto egin dit eta korrikasi naiz. Begiak bi plater bezala ireki ditut eta iluntasunean argi bat ikusi dut. Hurbiltzean txabola batekin egin dut topo eta berritan pentsatu gabe sartu egin naiz. Toki segura izango zela espero nuen, baina atean silueta bat dagoela ohartu naiz. Gizon edo izaki bizidun batena dirudi. Tok-tok, atea jo du, beldur naiz. Ez dakit zer egin, sarrerari begira nago, eta silueta hurbildu egin da. Esku bat altxatu du, berriro jotzeko prest. Oso ahul sentitzen naiz, negu kolore bat naiz. Azkenean, ama adika daukat, unai, esnatu. Konturatu naiz, dena maiz gaizto bat besterik ez dela izan. Basoa desagertu da nire burutik, eta ohean geratu naiz izer diotzez, gertatutakoa hausnartzen. Zer. A ver, Unai, zer. Vale. Pantalla bestaldeko isiltasuna. Alessandra Floroiu. A ver, ez dakit posible bitu, gaur ingo rekord mundial. Engo duguz, bakarrik kontakot bost, eta gongo gara danak isilipaia total. Lortzen bagu gara lehenengoak. Osea, inbidia kotxina irakaslena, bale? Bale, bat, bi eta hiru, Bat, bakarri da bat, bi, hiru, lau, bost, bakarri bost, bale? Bale, ekipo, venga. Bat. Joder. Bat, bi eta hiru. A ver, bale. Osea, nonok mimoa falta ditu, atentzioa deitu nahi dut, atxistoa jotzen du, bale. Ni psikologa naiz, osea, gero geratzen gara. Baina orain isildu, bale? Bez, ya está, atentzioa deitu nahi dut. Bega, bat, bi eta hiru, bost bakarrik, Txintxa irakasle, ni lortu dut, Toma ya. Hala, irakurri. Pizkanaka aldaketa txikiak nabaritzen hasi ginen. Iratik gero eta gutxiago jaten zuen jangelan. Batzuetan, ogitartekoa sakarrontzira botatzen zuen inork ikusi gabe. Gorputz heziketan ere zuen parte hartu nahi. Beti jartzen zuen minen bat aitzakitzat. Klasean kontzentratzea oso gero eta gehiago kostatzen zitzaion. Kuadernoa utzik izaten zuen, eta azterketetan nota txarragoak ateratzen hasi zen. Irakasleek beti galdetzen zioten. Irati, ondo zaude? Bai, erantzuten zuen Iratik irribarre faltsu batekin. Arratsaldetan, ordea, sare sozialetan oso aktibo jarraitzen zuen. Argazki berriak, istorioak, bideoak, denek pentsatzen zuten dena ondo zegoela. Baina pantalla horien atzean, Irati gero eta bakartiago zegoen. Egun batean klasean eseritan nengoela mugikorra piztu zitzaion, nahi gabe. Mezu pribatuak ikusi nituen segundo batez. Ez ara hain polita, hobe ez bazenu ezer igoko. Ez nuen gehiago ikusi nahi, nahikoa izan zen. Irati darrarka hasi zen, arnaza sakon hartu zuen eta mugikorra itzali zuen. Orduan ulertu nuen sare sozialek ere min handia egin dezaketela. Hurrengo egunetan, Irati gero eta giziago zegoen, atsedenaldietan komunean bakarrik geratzen zen, eta denbora asko pasatzen zuen barruan. Lagun batzuk susmatzen hasi ziren zenbait gertatzen ari zela, baina inork ez zuen ausardiarik izan galdetzeko. Tutoretza batean, irakasleak presio sozialari buruz hitz egin zigun. Esan zuen gaur egun gazte askok perfekzioa bilatzen dutela, baina perfekzio hori ez dela existitzen. Irati burua makortuta zegoen, malkoak begietan. Ja, super! Eskerrik asko, txalo! Baina, bai, orain altxatu eta publikora joan erori gabe. Super! Bueno.
Bueno, naiz izan oso justoa, ni ere, bueno, nik ere atentzioa deitu nahi du, bestela zergatik daukat lanbiden naranja bat. Zergatik naiz kono, trafiko kono, batena kontrolatu nahi dudalako, baina ezin dut. Eta zergatik jartzen ditute arriskuak eta arriskuak, ez ignoratzeko. Osea, eske, horrela da, dena da iguala. Orduan pentsatu dut, bale, zuek ausartak izan zarete. Jendearen aurrean irakurri duzue, eta bata beste errespetatu duzue. Bueno, orduan, gauza bururatu zait. Inaugurazioa! Inauguratuko dugu gure barneko mundu librea. Toma ja. Eta gauza super guai bat bururatu zait. Estetika oso garantzitsua da niretzat, klaro. Atletik etorriko zara momentu baten, please? Ke guai. Bueno, ni deituko zaitut, Jon. Jon, bai. Hola, aboleo. Vale, pasatu alzara hortik. Bip. Ja, lo siento, atletik. Bip. Vale. Zuk hartu hau, bale? Eta inauguratzen dugunean, raz, mozten duzu eta gure barne mundu librea inauguratzen da, bale? Baina behar ditugu, tipo figurita, tipo persona bip importante, A ver, torri Juri Perea, Malen Bilbao eta Naia Otaño. Bale, etxe hortik, kontu zuek ezarete, bip da bakarrik atleti, etxe hortik, hombre. Eske barrutialden parkinean lan egiten dut batzutan eta ikusi dut. Claro. Bueno, bai. Bueno, pues hemen gaude bat elkartuta gure barne mundua inauguratzeko. Esan zeo zer. Ez dakizu zer esan, nipez. Gure barne librea. Bai, alio, Barrura begiratzea da. A ber, itxaron. Se supone arnasa hartzen bada. Eta bota, barnera begira jartzarela eta zeo zerre aldozula entzun, edo. A ber. Igual holan. Tipo, a ber, jarri holan. Biga. Ostras, un cangrejo bat emoten zut, txiko. Baia. Zerbait entzun duzu zuen barruan? Ez. Hueko, Ez que? Iziltzua gara. Bueno, ez dakit meditatu eta hurrengo baten okurrit, baina, bueno, gaur inauguratuko dugu, bale? Untza, bale? Bat, bita, hiru. Eta gaur, segurtasun neurri guztiekin, inor arriskuan jarri gabe, atletik klubaren parte hartzearekin, eta gainontzekoekin inauguratuko dugu gure barne mundu libre eta aberatsa. Bai. Eta oin trikitriza. Bai. Txalo! Ostra, hau da la leche. Kanpora begiratzeko eta besteari gauzak esateko okurritzen zaigu dena. Horrura begiratzen dugu eta hueko. Vaya paradoja, Paradoja, txon.
Hau, peligro bada, Apurtu egin da. Bueno, bale. Bueno, irakurketarekin jarraituko dugu gure barne mundu libre eta hueko honetan. Minez beteriko bizia. Juri Perea gezuragak idatita. Ez dut jaio nintzen eguna gogoratzen. Ez dut hasi nintzen lekurik ez da urtsaroko oihartzunik oroitzen. Gizakiek maiz galdetzen didate ea nondik natorren. Manik ez dut erantzunik. Beste nahotan sortu nintzen, beste jarritako izenarekin. Eta hori da nire lehen oroitzapena. Ez nintzen existitzen beraiek izendatu arte. Hasiera batean karramarro bat nintzen. Gizakien begiek ziotenez. Itsas izaki baten antza hartu zidaten, ez urpean dudan trebetasunaren gatik, baizik eta nire atzaparrekin, gizakien haragiaren barrenean edatzeko gai diren horiekin, min larri eta sendaezinak zorrarazteko gai nintzela uste zutelako. Arrazoia zeukaten, edo agian, haiek hartu zuten ni horrelakoa izan behar nintzela zioen erabakia. Jendearen bizitza zailagoa bielakatu behar nuela, ezin nuela lagunik izan, auskalo. Ez naunka kolorerik, ez nintzen zuria, ez beltza, ez da grisa ere. Forma gabea nintzen, ez nintzen ez ona ez gaiztoa, gizakiek, zoritzarrez, nire existentziaren zentzua edota nire bizitzari buruzko ustezko asmoak mundu guztian zehar islatu zituzten arte. Aita izan nuen lehen medikua, mikroskopio baten kristalaren beste aldetik begiratu ninduen, nire tamaina milimetrotan zenbatu eta bere kuadernoan marraztu zuen nire lehen mapa. Marka zuri beltzekin deskribatu ninduen, zelula bat, gero 2, gero 3, patroi baten lehen arrastoak besterik ez. Ez idan hitzik egin aldiz, nire entzumenik gabeko belarrira bizitza honetan izango nuen lehen izena susurlatu zidan, Karkinos. Antzinako hizkuntza ezagun batean entzundako hitza, izena ematen zidana, nire izaera adierazten zuena. Amak ez zidan tutik ere esan, bere aurpegia ez dut ondo gogoratzen, baina bai bere eskuek egindakoa, laborategiko horri batean tinta beltzez idatzitako hitzotza, zelula gaiztoa. Ez zidan sentimendurik adierazten, nik ez bainuen horrelakorik merezi. Paperean jaio nintzen, hitz zientifikoetan, beldur eta ezjakintasunaren artean. Ostras! Babai, begiratzen du barrura, eta zelako ahotsa. Bueno, ematen du barne mundua berazten ari dela. Beraz, sirena ahotsaren ondoren, Malen Bilbao. Mila 1925 urtarrilaren 21, Martitzena. Goizeko haizearen hotzak logelako leihoa jotzean esnatu nintzen. Lehenengo jaiki nintzen etxean. Izugarrizko hotzak egiten zuen, amak oraindik sua piztu gabe izan zuelako. 5 minutu egoean bueltaka egon ondoren, sua piztea erabaki nuen. Martitzen guztietan bezala, esnekiak hartu eta Gernikeko plazara abeatu ginen ama, neba eta hirurok. Aitak ukuiluko zereginak egiten gelditzen zelako. Gabikatik jaizi ginen, bitartean, izotzez estalita zeuden zelaiak ikusten ematen genuen bidea. Argi izpi koloretsuek liluratu ninduten mundu osoan bidaiatzen imaginatzen nuen nire burua. Gernikara heltzean, plazan amari maila jartzen lagundu eta lagunekin hitz egiten joaten ginen. Oso ondo pasatzen nuen. Eguerdiko eguzki kiskalkarriak etxeratzea behartzen gintuen, tripetako soinuak lagunduz. Etxean aita zutondoan deskantzatzen aurkitzen genuen, eta gero amak prestatutako bazkari gozoa jaten genuen. Arratsaldeak lasaiak izaten ziren, lagunekin gelditzen ginen, edo beste batzuetan etxeko lanak egiten pasatzen genuen, artila egiten edo gurasoi afaria prestatzen laguntzen. Gauak amaigarbeak ziren. Buruak noria bat bezala bueltak eta bueltak ibiltzen zen eguneko gertakizinoak behin eta berriz errepasatuz.
1957ko irailaren 26, astelena. Goizoko 9 ziren, beti bezala, plazara esnekiak saltzea joan ginen, baina zeregin berezi bat genuen. Doña Eugeniari, alkataren Andreari, jantzi multzoa ematea. Diru faltagaitik, udaberrietan, ardilea moztu eta arropa josten genituen diru ekstra lortzeko. Gernikara irrikitan heldu ginen, maila prestatu eta amari musu bana eman, eta gero, alkataren etxera abiatu ginen. Bidean, denbora soberan genuenez, beste postuetan gelditzen ginen lagunekin hitz egiteko. Minutu batzuk geroago, plazako beheko kaletik igo ginen, pare bat eskiera igo, arkupetatik eskumetara, eskolaren ondoko etxera. Eskerrik asko. Bueno. Ai, qué polita. Eta naia otaino basaben. A ver. Zergatik azaroaren 6 eta ez martxoak 24. Sin Eta más. kizu, sin más. Bai, sin más. Vale. Bueno, pues ya está. Aklaratuta. Azaroak 6. Gaur azaroaren 6 da. Ez dut hobeti jaiki nahi izan. Ez daukat indarrik. Leioaren atzetik eguzkia sartu da. Behan nik ez dut ezer ikusi. Institutora joan naiz. Jendea barre egiten, hitz egiten, bizi. Ni berriz anago, gorputza presente, burua urrun. Lehen gustuko nituen gauzak orain ez diate ezer ematen. Musika zarata bihurtu da. Liburuak hitzutzak. Marrazkiak kolorerik gabeko horriak. Etxean gurasoak bronkan. Nik ez dut ezer esaten. Ez dira konturatzen nola sentitzen naizen. Eguna pasatu da, gelituta nago oraindik, irun dago barruan, eta ezin dut azaldu zergaitik. Amira, gaur azaroaren 6 da. Gaur ez dut berehala jaiki nahi izan. Kalean zaratak daude, baina ez dira autoak, ez dira aurri irribarreak. Soinu gogorra dira, laino beltzez betetzen dituztenak kaleak. Ama sukaldean dago, ura biltzen. Anaiak galdetzen du noiz itzuliko den. Ez dakit zer erantzun. Aitarekin atzo berdina gertatu zen. Batzuetan ahaztu nahi du nun nagoen, begiratzen dut zerura eta imaginatzen dut bakea zer den. Baina orduan dardarka hasten da lurra, eta beldurrak berriro gogorarazten dit hemen bizi naizela. Egunero galdetzen dio neure buruari, zenbat denporaz jarra daitekeen bizitzen horrela, eta hala ere zerbait barruan esnatzen zait, askatasunaren gozea. Nerea, gaur azaroaren 6 da. Gaur ez dut hitz egin nahi izan, beste egun bat gezurretan, beste bat lotzatuta. Zer gertatu zen ezin dut hitzez azaldu, ez dakit nola. Jendeak ez du ulertuko, esango dute ez dela inbezerako. Baina nik oraindik sentitzen dut haren eskua, azalean, buruan, ametzen barruan. Beldurra dut, eta errua ere bai, naiz eta badakidan ez dela nirea. Larrua ireki dut, odola gorria da, minat ematen dit, baina ez du nahi besterik. Isiltasuna da nire babes bakarra, eta nire kartzela ere bai. Azaroak 6. Batzuek ez dute barre egiteko gogorik, besteek ez dute hitzik. Batzuek beldurra daramate begietan, eta beste batzuek etxea hondamendian. Super! Txaloak eta zuen lagunen gana, eskerrik asko! Bueno, badakizu ezer, inauguratuta dagoenez, listo, nik uste dut, hau lehortuta dagoela, eta... Albertok berriro fragona pasatzen batu. Risas, risas, txikitikun. Risas, risas, txikirrikun. Ja, badakit. Badakit! Claro. Igual superidea ona da. Arteterapia. Claro. Erakutsi beharrean mantxak margotu eta espresatzeko. Pega ba, gure barne mundu librea garatzeko. Zuetako norbait marrazten du. Itzalek!
Itzal, zu margozten duzu. Itzal, da zer margozten duzu? Zer? Itxaron, nada... Oh! Arte kontzeptuala! Nada! Baina hori ja asmatuta dago, Hori ja artean existitzen da. Zuk, beste denbora linea batean. Guau. Zuetako norbait marrazten du. Aber, nor da hori? Izena, mesedez. Lea. Lea, zu marrazten duzu? A ver, Ostruka. Ostruka. Bueno, vale, venga, ostras, ni joango naz. A ver, Ostruka, ez da ezer gertatzen. Zer margozten duzu? Ezebez, hori ja, a ver, plagio. Hori da plagio, nada eta ezebez, igual. Zer margozten duzu? A ver, bere managerrak, zer margozten du? Mesenazak, managerrak. Zer marrazten du? Edo zer? A ber, denak arte abstraktua egiten duzu, Edo zer? Nada, ezerrez. Zer marrazten duzu? Dana, toma, jani banamendik. A ber, zer marrazten duzu? ¿Qué quieres? Kono bat. Zuzera zara. Banksy. Grafiteroa. Bueno. Bu. Bueno, a ver. Bueno, zuek jakin dezazuen, zuen artean badago bat. Nada, es ezebez, es que quieres, es edo zer, es kono. Marrazten duena deitzen da, lai. Eta, ez da edonor. Portada irabazlea da. Portada marraztu duen margolaria kamuflatuta dagoena zuen artean, baina aurpegia emango du orain. Eta deitzen da, Libe Zabala Izagirre. Libe, zergatik ez duzu atxamarra altxatu nor marrazten du esan dudanean? Harrapatu zaitut, Me encanta. Hiru txerritxoak, ate bat, trajearekin, sanpantxarrak, momotxorroak. Denetari, txalo bero bat. Bueno. Libe, zorionak zuri eta orain, gure espazio berri honetan, barne librea ospatzen duen espazio berri honetan, sariak banatuko ditugu. Segurtasun neurririk gabe. Eskerrik asko zuri, eta lehenengo, baina tipo formal, bale, orden. Adibidez, etorri Ziortza. ¡Hombre! Mangi, lehen liburuak kendu duena. Orain, lehen eskenatokira igo zarelako, orain lan egingo duzu. Hemen ez da eskenatokira igo eta gero joaten, hemen. Banatuko dituzu sariak. Ke maja, Ziortza, bale, guai. Bale, zorionak Libe zuretzako, lehenengo saria zuretzako, eta ziko gara sari banaketaren egin.
Bueno. A ver. Kuadernoa itxi dudanez, hemen bilatu behar dut zerrenda eta dago. Zerrenda dago. A ver. Sos, socorro. Mesedez zerrenda. Ah, bale, listo. Bale, hasiko gara zerrenda pasatzen, mesedez. Gero argazki bat aterako dugu, orduan, ez jarri danak puntan, ez jarri danak hemen puntan, zentratu pizka bat, txikienak aurrean, altuagoak atzean, bale? Estintora atera behar dut? Ez, bale. Sari banaketa, astera doa. Ni hemen, segurtasuna bermatzen, por si acaso. Darren Crespo! Kri. Nur Gatzbar. Zorionak Nur, Subane Txopitea. Ane Kagigal. Leba Malaschuk. Jone Arruti. Irati Madariaga. Maggi Atristain. Eta Repe Maggi Berzosa. Mikel Gerrikagoitia. Eta Mikel datorren bitartean prest, Usue Darri Grand. Usue eta Inez Aiturbe. Izaro Campillo. Jon Zabala. Jon Zabala. Jon Zabala. Jon Zabala eta Luka Larrauri. Paule Ortiz. Zoriona Paule. Unai Ostaiko etxea. Unai. Zuzara. Bale. Unai. Zergaiti zaudete olako linea megaluze baten, beste batzu bestuarian amaituko dabe, zentratu pixkatez. Argazkian sartzeko, enkuadratzeko. Osea, onau. A ber, atletik, esan zela jartzen den tipo argazki atletik. Osea, batzu bera, beste batzu gora, aurrean atzean. Pero bueno. A ver, vamos a ver. Momento, Arantz. Venga. Sube bai. ¡Hombre! Listo, perfecto. ¡Hala! Unai Delgado ya está. Es este. Vale. Alexandra Floroyu. ¿Susara Unai Delgado? Vale. Es que salto y no. Aize, ¿a qué solo? Osea, laster txaloa joko dabe xolan. Ia.
Yuri Perea! Hey! Solafa Boumarowane! Solafa ez da etorri. Norbait bere partez? Aizea González Navarro! Txalo! Inés Baz! Malen Bilbao! Naya Uribe! Unai Delgado Guerrero! Unai! Unai. Ane Gregorio. Aratz Ares Kurrinaga. Ez da etorri. Bueno, aratzen partez. Txalo! Elene Martínez. Oye, zuri eia da, apur bat. Venga, igo gora, venga, igo. Jo, Zilo, txatia. Einautegi guren. Eiguren parkatu. Eiguren. Magali Jaio. Eta Naya Otaño. Zuzen zara Otaño bertsolariaren biloba? Ah, vale. Bueno, pues. Listo. Eskerrik asko! Ala, ospa! Musika pizka bat. Ta datorren urtera arte! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.